Kaixo lagunok, zuekin hemen Mari Maistra, Euskaldun Ganorabakon zalantzak eta kezkak argitzeko prest. Nirekin kontaktuan jartzeko hainbat bide dituzue. WhatsApp, Twitter, email eta erantzungailu automatikoa. Kontroleko lagunek esan didate, dei badaukagula. Ara, nor zaitugu pitxin? Kaixo, Mari Maestrarekin hitz egin nahi dut. Hemen nauzu, zertan lagun diezazuket? Orain hobeto, itziar naz, azteiztik. Itziar, pitxin, jetxi telebista, itzali telebista. Nirekin hitz egiten duzun bitartean, hitz egingo dugu telefonoz. Utzi telebista. Orain oso ondo, Mari Maistra. Ez dakitzu zelako arrasto potoloa dudan, aspalditik dabil zuri deitzeko asmoarekin. Zurekin hitz egiteko gogoak neuzkan. Gogoak! Gogoak! Asmoak! Baina zer da, hau! Moztu! Ai, lagunok! Asmoak neuzkan mesedez! Asmoa singularra da! Ai, asmoa singularra da! Gogoa singularra da! Gogoak asmoak dauzkat, baina, mesedez. Ara, zu ikusteko gogoa daukat. Zuek bisitatzeko asmoa dugu. Singularrean, mesedez! Ikusten dut zuen aura hori eta karma zikin daukazuela. Plural dezegokiz beteta eta baita erderakadaz ere. Egingo dugu zerbait. Hemen, urederrako urdin berdea daukat poto honetan. Eta Mariren kobazulotik hartutako multzoa daukat. Eta egingo dugu. Pixka bat, ureztatu zuen aura hori. Garbitu, trapuagaz. Ai lagunok, erderakada. Pluralak plural. Zuek segi euskeraz, badakizue euskararik onena hitz egiten dena. Bai, eta Laura Mintegiren flekiloak geriza egin diezazuela.